30 segundu ditu lehiakide bakoitzak, jo aurretik bere burua aurkezteko, eta zuek beraiek pixka bat gehiago ezagutzeko. Goretti, zu izango zara aurrena, zure 30 segunduak. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko hona hurbildutzaten da niri. Ni esan da moan Goretti naiz, eta oinatikoa naiz. Eta, bueno, aurkeztu naiz konkurso honetara, betidanik izan dalako musikia guro detena ikia, eta nahi dutena da ondo pasaikia, eta aldan eta aurrera nahi aikia, baina, sobre todo, ondo pasaikia. Txalo bat Gorettiri, ongi baino beto aprobetxatu ditu bere 30 segunduak, baina orain beste batera konbentzitu beharko gaitu, bere ahotsarekin eta kasu honetan gitarrarekin. Goretti nahi duzunean. Iraganean preso bizi gara, lurrera begira. Bihar ere, zina pentsatzen jarraitzen badut, noiz ikasiko dut. Hitzak etorkizuna, bide laguna, itxaropen bizia. Noiz itzuliko zara, galdetzen diot gaur nere buruari. Non da zure irria, non zure abestia. Bihotzaren taupadek esan didate alboan zaitu dala. Iluntasun honetan ilargia zarela. Noiz itzuliko zara, galdetzen diot gaur nere buruari. Non da zure irria, non zure abestia. Bihotzaren taupadek esan didate alboan zaitu dala. Iluntasun honetan ilargia zarela. Eskerrik asko. Txalo bat Gorettirentzat.